Lehen ordutik eragina izan du grebak. Sindikatuek gainera goizean aurreatu dutenez, komunikabide eta garraio publikoetan greba ia erabatekoa izaten ari da. Gauza bera gertatu da privatizatu gabeko garraio publikoaren sektorean, hala nola Euskotrenen eta Bilboko metroan. Irakaskuntzan ere langabezi nagusia izaten ari dela adierazi dute. Foru eta udal mailatik ere indarrez batu dira. Eta jarraipen txikiagoa dute estatuko administrazioan edo justizian. Eguerdion guztioi urriak 25 ditu. Sektore publikoan greba eguna dute gaurkoan eta lanuztearen eragina goizetik nabaria izan da. Bilbon, Donostian eta Gasteizen manifestazioak egiten ari dira, oso jendetsuak izaten ari direnak, batez ere Bilbokoa. Zerbitzu publikoak sendotu behar direla aldarrikatzeko, milaka lagunek bat egin dute ELA, LAB, Komisobreras, Esteilat, Zatze eta SK sindikatuek deitutako greba deialdiarekin. Aste honetan Inigo Urkulluk esaten zuen ez zegoela grebarako arrazoirik zerbitzu publikoetan. Eta gaur, zerbitzu publikoetako langileek erantzun argia eman diote. Oso erantzun zabala izan da gaurkoa, baina gainera ez da langile publikoen afera soilik. Zerbitzu publikoetako erabiltzaileok ere, eskola publikoko gurasoak, osakidetzako erabiltzaileak, garraio publikoko erabiltzaileak, herritar guztiok badakigu zerbitzu publikoetan arazoak daudela, eta ez da gola borondate politikorik arazoiei aurre egiteko. Urkullu ematen du autopistan kontrako norabidean doan gidaria. Esan bezala, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zerbitzu publikoko langileek greba eguna dute zerbitzu publikoak sendotu. Behar direla defendatze aldera. 150.000 langile baino gehiago daude deituta lanuztera. Soldatak 10% igotzea eta behin-behinekotasuna 8%ra jaistea dira aldarri nagusiak. Izan ere, egun, 2 langiletik bat behin-behinekoa da. Bada naiz eta Jaurlaritzak gehiagizko gutxieneko zerbitzuak ezarri dituen, sindikatuek salatu dutenez, goizeko lehen ordutik eragina izan du grebak. Azkenengoko urteetan, greba deialdiak egin ala, zerbitzu minimoak goraka eta goraka doaz, ez dago koherentzia bat, langileen hitza, langileen indarra itzali nahi da, baina, zuten lortuko. Jaurlaritzak ezarritako gutxieneko zerbitzuak direla eta milaka lagun greba eskubidea egikaratu ezinik geratu direla ohartarazi dute sindikatuek. Izan ere, Jaurlaritza hasieratik kritikatu du greba deialdia eta asteon Jaurlaritzako hainbat ordezkari deialdiaren eta sindikatuen aurka azaldu dira beste behin ere. Inigo Urkulluk, Bingen Zupiriak eta Olatz Garamendik esan dute sindikatuek egindako analiziak ez dutela bat egiten errealitatearekin. Eta greba deialdiaren testuinguruan lanuztearen bezperan alegia atzo aurkeztu zuten datorren urterako aurrekontu proiektua. Eta Pedro Aizpiazu, Osasun Sailburuak nabarmendu du langile publikoei bideratuko zaiela igoeraren parte handi bat. Gaur onartu dugu 2024ko aurrekontu orokorren proiektua. 15.025,4 mila ziurgabetasun globalek markatutakoa, hala nola pandemiak, gerra, gatazkek eta inflazioa. Osasuna da aurrekontu handieneko zaila, 4.886,6 milioi eurokoa, eta zenbateko horren 119 osakidetzari dagokio. Jarraian, hezkuntza eta lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioak dira hazkunderik handiena izan dutenak, hezkuntzako langileen eta etxebizitzako igoera handiagatik urrenez urren. Apostu irmoa egiten dugu inbertsio publikoaren alde. Aurrekontu hauek
herri zutabean oinarritzen dira pertsonak, planeta, oparotasuna eta autogobernua. Eta sektore publikoaz gabiltzala, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasleak, hezitzaileak, sukaldariak eta garbitzaileak horiek hartu zituzten atzo Donostiako, Bilboko eta Gasteizko kaleak, Ela, Estelaz eta Komisio Obrera sindikatuek deitutako gerbarekin bat eginez. Euskal hezkuntza publikoa indartzeko lan baldintzak hobetu lelopean egin zituzten mobilizazioak greba egunean. Sindikatu deitzaileek 155eko parte hartzea zenbatu zuten eta Eusko Jaurlaritzak 121eko ingurukoa. Aldarrikapenak egiteaz gain, Jaurlaritzako hezkuntza sailari mezu bat igorri zioten sindikatuek. Mobilizazioen bitartez, hezkuntza sailari jakinarazi nahi diogu ez ditugula onartuko gu kontuan hartu gabe, ala bakarrez, egunero hartzen dituen erabakiak. Eta horri erantzunez, Jokin Bildarratz, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak atzo egin zituen grebari buruzko adierazpenak, eta esan zuen lanuzteak ez duela justifikaziorik. Zur eta lur uzten nautela. Ez da errez ulertzen, iazko maiatzean akordioa sinatu ondoren, dagoeneko ikasturte honetan aplikatzen ari garen akordioa, sindikatuen gehiengoak eta hezkuntza sailak hobekuntza zehatzak adostu ondoren, orain hainbat sindikatu esatea ez dugula sare publikoaren alde egiten. Bereekin sinatutako akordioa da, beraiek sinatu dute akordio hori. Eta zerbitzu publikoez azken kontu bat, zaintza sistema publiko komunitarioa aldarrikatzeko greba orokor feministara deitu du Euskal Herriko Mugimendu Feministak azaroaren 30-erako. Zaintza lanen merkantilizazioa eta prekarizazioari aurre egiteko. Bada atzokoan, 30-era batzeko deia egin du Ernaik. Gazteo. Darri nahi duguten etorkizuna. Azaroaren 30-ean greba feminista orokorra. Gazteo grebara. Gara ekartzen baldin bagaituzte. Pentsatu alduzu zaintza ikaituen? Kasu honetan, gazte ikuspegitik nola ulertzen dugun gaur egungo zaintza sistema eta horren baitako aldarrikapena. Gaur egun prekarizazioa eta merkantilizazioa nabariak dira zaintza eremuan. Neska gazteok gure gain ere bereziki nabaritzen duguna praktikak, zaintza lana, kumeak zaintzen eta abar luze batetan, eta ikusten dugu etorkizun batean ere zaintza behar hauek areagotzen joango direla demografikoki ere gure gizartea horrela doalako, eta Ernaik honen aurrean esan nahi du orain dela momentua ekiteko, orain dela momentua gure eskubideak borrokatzen jarraitzeko, prekarizazio prozesu hau etetzeko, bestela, zer aldatu ezean, gure gurasoak, baino 5 pertsona gehiago, 5 aldiz gehiago zaintzea tokatuko zaigu gure kabuz, eta hemen behar duguna bada zaintza sistema publiko komunitario sendo bat.
Bestelako gai helduta, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako auzitegi nagusiak joan den astean 2 epai eman zituen udal administrazioek beren jardunean euskara lehenesteren kaltetan. Eta Euskalgintzaren Kontseiluak azaroaren 4 deitutako manifestaziora baitzeko deia zabaldu da egunotan hainbat alderdi eta eragileen partetik. Bada euskaraz Europako Batasuneko Kontseiluan euskarak itxaron beharko du. Ofiziala izan dadin egindako eskaeren erabakia atzeratu eginda berriz ere eta azaroan bozkatuko du. Etzarrien aratzeko Andramari ikastolak lekukoa luzatu dio Zangozako ikastolari. Horrela eremu euskaldun batetik zonalde ez. Horren euskaldunera pasatuko da datorren urteko Nafarro oinez jaialdia. Piztu izango da leloa. Gure aurrekoek apustu sendo bat egin zuten, bai? Zangotza eta Zangotzaldean euskal kultura eta euskararekiko arnasgune bat sortzeko apustua egin zuten. Ardura hartu zuten beraien bizkarrean. Haiengandik jaso dugun herentzia hori ederra da guztiz eta eustea dagokigu. Eta alden neurrian, berau hobetzen saiatuko gara, atzetik datozenek ere hori merezi baitute. Nola nahi ere gure bideak, gure adinekoenak bezala, oztopoak ere baditu. Gure eskualdean, azken urteoetan, jasotzen ari garen jaiotze defizitaren ondorioz, despopulatzearen eta zahartze demografikoaren gaia mahai gainean daukagu. Eta kontu horrekin larrituta gaude. Eta gizarteko kontuekin jarraiki burujabetza izpide, udalbiltzak, Hernani burujabe herri proiektuak eta Hernaniko udalak antolaturik 3 eguneko jardunaldiak egin dituzte Gipuzkoan. Hernanin burujabetzak izan dira hausnarketa gai, herrigintza eta udalgintza eraitzaile ikuspegitik jaiotako proiektuak ezagutuz. Horiek hala hezkuntza burujabeaz aritu dira besteak beste. Eta Udane Arbeok zetasunak azalduko dizkigu. Burujabetzak jardunaldietan hezkuntzaren gaiaren inguruan nora salbo txaritu zen eta bertan nabarmendu hezkuntza eragileen kontua soilik ez dela herritar guztioi dagokigula hezkuntzaren gaia eta testuinguru horretan gaineratu du euskal hezkuntza sistema publiko, euskaltzale feminista eta komunitario bat sortzeko horiek guztiak bere izan behar dituela eta burujabetza txikiak bulkatuz lortuko dela burujabetza oso batera heltzea, entzun dezagun. Askotariko arloetan burujabetzak nola lurreatu eta tokiko proiektuak nola euskal herriatu lantzeko egunean lan burujabeaz ere aritu ziren. Ez da Udane konta iguzu. Jardunaldietan lanaren alorrearen inguruan Miren Lanzparean elkarteko kidea aritu zen, bere esperientziatik hitz egin zuen, ekonomia sozial eraldatzaile bateranzko ibilbideaz jardun zen. Bere militantzia profesionalizatzea beharretatik etorri zela adierazi digu. Gizarteko arlo ezberdinez ari garela, burujabetzak jardunaldiak alde batera utzita, atzoko egunean klima larrialdiaren aurkako nazioarteko eguna izan zen. Testuinguru horretan, Elkarrekin Donostia Marritxipiko lotune berria eraikitzeko lanetan izan da proiektu hori klima aldaketari aurre egin behar denaren kontrakoa dela salatzeko. Udane Arbeo. Marrutxipiko lotune berria eraikitzeko 12 espezietako 560 zuhaitz moztea autoek toki gehiago izateko klima aldaketaren aurkako borroka galtzea dela adierazi du Victor Lasa Elkarrekin Donostiako ordezkariak izan ere nabarmendu du ez ditugula aplikatzen behar ditugun eta aspaldianik gure aurrean dauden irtenbideak. Testuinguru horretan adierazi du horregatik ingurune berdea berreskuratzea, birsortzea eta mantentzea ezinbestekoa da dela. Borrokago galtzen ari gara behar ditugun soluzioak ez ditugulako erabiltzen. Gainera soluzio honena gure aurrean izan da beti. Gure baso urbanoak dira. Gure zuhaitzak, gure berdeguneak. Bere kapazitatea ekosistemako zerbitzuak emateko ezinbestekoa da
gure hiriak eta gure planeta salbatzeko. Zerbitzu horiek kuantifikatu egin daitezke eta gure ekonomian sartu behar dira. Ez merkantilizatzeko, baizik eta pertsonen eta planetaren ongizatean benetan eragiten duten adierazleen arabera. Eta Gipuzkoatik Nafarroara salto Iratiko eski estazioa itzi dute. Duela 55 urte inauguratu zuten estazioa. Iraupen eskian ibiltzeko pistak itziko dituzte, baina elur erraketekin ibiltzekoak zabalik mantenduko dira. Eta itzi ere, urriaren 23an Gaztelugatzeko sarbidea itzi zuten eta itzita egongo da urte bukaerara arte egingo diren obren ondorioz. Foru Aldundiak urriaren 23an itzi du Gaztelugatzerako sarbidea bisitarien segurtasuna hobetuko duten lanak egiteko. Uda honetan aurreko urteko garai berean baino 7 turista gehiago etorri baitira. Lanek 787.000 euroko aurrekontua izango dute. Eta 2021ko urtarrian Gaztelugatzera doan errepideak lur-jauzi handi bat izan zuen eta urte bat baino gehiagoz itxi behar izan ziren ermitarako sarbideak. Hegala egonkortzeko lan berriak egiteaz gain bigarren zatia ermitara igotzen den eskaileretan egingo da islotean. Hormen behealdean identifikatutako zuloak konpondu eta eremu batzuetako hormen gutxieneko altuera handituko da segurtasuna bermatzeko. Bideak bere ohiko itxura berreskuratu duen arren, hala ere natura inguruneren eta nekazaritzaren foru departamentuak beharrezkotzat jotzen du eremua berrikustea. Eta politikan Nafarroara salto, PSN, EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdien aldeko botoekin, UPN, PP eta Voxen kontrako botoekin, lora fina eguneratzeko ponentzia bat sortzea onartu dute gaur foru erregimeneko batzordeak. Legegintzaldi berriarekin ere, ika-mika berriak hasi dira pasaden astean Nafarroako parlamentuan. Justoki legebiltzarrak bere barne organoak eta horiek zuzenduko dituzten pertsonen aukeraketa orduan. Gai formal eta teknologikoa politikoa baino, EH Bilduri gobernuko alderdiarekiko distantziak markatzeko balio izan dio, eta bereziki PSN-erekin izandako inbestidura prozesuaren ondoren. Parlamentuaren batzordeak 14 kide osatzen dute. 6 PSN-ekoak, 3, Geroa Bai 2 eta Kontigo bat alderdikoak. Eta bertzain bertze, UPN-ekoak 4, PP-koak 1 eta Voxekoak bertze bat. EH Bilduk 2 ordezkarirekin gobernu gehiengoari babesa ematearen truke,
Pirineotako despopulazioa aztertzeko ezoiko batzorde bat sortzea eskatu zuen. Akordio bat lortzeko jarri genituen baldintzak, xumeak eta onargarriak zirela uste dugu. Euskal Herria Bildurekin akordatzen ez denean, ez dira lortzen neurri aurrerakoiak. Eta eskuinak irabazten du. Gu gabe ezinezkoa da. Eta batzordeen osaketarekin gertatu dena oso adibide ona izan da. Ez dugu onartzen gobernuak aliantzen sistema poliedrikoa deiturikoa. Sozialistek onartu egin zuten lurralde kohesiorako ohiko batzorderako geratzen zen sorrera, baina legegintza eskubideri gabe. Hemos dicho no a la Comisión Legislativa de Pirineos y sí a la Comisión Especial, que es lo que solicita la Mesa del Pirineo. Baina EH Bilduk eskuduntza espezifikoa nahi eta akordiorik ez dagoenez, abstenitzea edo hautagaiei botoa ematea erabaki du batzordetako organoak aurkezten diren bitartean. Beraz, orain arte osatutako 13 batzordetatik, 6 UPNek zuzenduko ditu. Eta politika kontuekin jarraiki, baina Madrilera salto eginda, PSOE eta Sumar alderdiek gobernu akordioa itxi dute Espainian gobernu koalizio progresista osatzeko. Este acuerdo de gobierno sirve para servir y no lo debemos olvidar nunca. Su único sentido es mejorar la vida de los españoles y las españolas, de las gentes de nuestro país. Primero, estabilidad. Segundo, convivencia. Y tercero, progreso. Eta nazioartean Israelen erasoek ez dute etenik, naiz eta genozidioak aldierazteko eskarak mundu osotik zabaldu diren. Israelek 700 pertsona baino gehiago hil zituen atzo, Gazako zerrendan orain arteko bombardeketarik gogorrena izan da. طبعا استهداف منزل لعائلة شحادة في منطقة بئر النعجة كما تشاهدون حجم الدمار الكبير. مستشفى الوفاء. Eta kulturan, zabalik da Gasteizko udala kantatutako Izatra Klub programaren jarduretan parte hartzeko epea emateko izena. 12 eta 18 urte bitarteko gazteentzako aisialdi programak 11 jarduera egingo ditu udazken neguko denboraldian.
Eta ostegunero legez gurean zita berezia duzue gaueko 10etan eta biharko saioren nondik norakoak azaltze aldera, pantaiaren beste aldean dugu Koldo Otamendi. Kaixo, Koldo? Kaixo, egunon. Bene, Euskal Herrian musika kolektibo eta elkarte ugari daude, ezta? Eta horitako asko musika taldeak bultzatu eta sostengatzeko helburuz, horitako bat balio dute da, zehazki biharko protagonista. Konta iguzu, Koldo? Alaxe da, Euskal Herriak duen potentziale handianatoko bat jendea da, eta musikaren inguruan, eta gaztearen inguruan, eta kulturaren inguruan antolatzen diren kolektiboak, ez? Horietako bat balio dute da, Donosti aldean sortua, 2019an, eta batez ere musika taldeak indartu, sostengatu eta bultzatzeko asmoz sortzen den kultur plataforma edo kolektiboa da honakoa. Karkaritzen ziren musikariak bat egin eta kolektiboa sortu dute eta kolektiboaren izaeraren izaeran murgilduko zarete, ezta? Bai, alaxe da, musika talde batentzako asko aldatu da azken garaitan, atzera begira diskoetxeak ziren nagusi diskoen produkzioan, eta gaur egun autokoizpena da nagusi gurean, ez? Eta bide horretan esan daiteke modu batera edo bestera, bide egitea ez dela erresa izaten. Zentzu horretan, balio duteko kideak elkartu, eta beraien artean indarrak batu dituzte aurrera egin noitzateko denak batera. Kutizik jaialdia antolatu dute eta talde eta proposamen berriak ezagutzeko aukera paregabea da jaialdi hori? Halaxe da, zuzeneko musika beti da albiste ona musikarentzako, eta bide horretan balio dute kolektiboak Intxaurrondon antolatu ditu 2 emanaldi, bat Letaman gaztetxean burutuko dela ostegun ostiral gauez, eta bestea Intxaurrondoko kulturetxean, larun bat gauez 2etan, zuzeneko musika izango da nagusi, eta ipatu alde batetik egongo direla, bai balio dute kolektiboko zenbait talde, esaterako Ginger edo Pelas, eta bestetik ere gonbidatu dituzte beste hainbat musika taldea, haien artean, Txuleria Joder, Aira, edo beste talde bat ez aipatzekotan, Tok bezalako taldeak. 2 egunetan musika izango da nagusi, 2 eremu ezberdinetan, baina beti ere talde berriak sostengatzeko asmoz. Izan ere hori da taldearen edo kolektiboaren helburuetako batez, jendeak ezagutu dezan, ohikoan, irratian, telebistan eta beste medioetan azaltzen diren talde ez gain, badirela beste musika talde batzuk, bide egiten, gauza oso majoak egiten eta disko derrak argitaratzen. Beraz, balio dute kolektiboa, ostegunean, musika zuzenean saioko protagonista ez da, gaueko 10etik aurrera, eta eskerrik asko Koldo Otamendi, musika zuzenean programako aurkezlea, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat, eta jarraian utziliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan gurekin izango dugu Bego Atza, Sare plataformako kidea.
Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Amabiterdiak pasata eritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea. Konponbiderako giltzak izeneko kanpaina abiatu du Sarek eta gaiari heltzeko gurean du Bego Atza, Sareko bozeramailea. Kaixo Bego eta ongetorri. Eskerrik asko, egunon. Beno, konponbiderako giltzak kanpaina abiatu duzu, ezta? Konta iguzu zertan datza eta zeintzuk dira kanpaina honen helburu nagusiak? Bueno, Sarek urriro dinamika desberdinak antolatzen ditu urtarrileko mobilizazioaren atarian eta aurten konponbiderako bideak deritzone, o konponbiderako giltzak deritzone dinamika aurre ikusi dugu, batez ere presoi aplikatzen zaien salbuespenezko legedia salatzeko intentzioarekin, ez? Eta kasu honetan, salaketa hau gaurkoan kultura munduko, kirol munduko, judikatura munduko agenteen bitartez helaraztea aurre ikusi dugu, ez? Nola hauek ere gatazkaren eta konponbidearen parte ere badirelako. Larunbatean Gernikan konponbiderako giltzak manifestua aurkeztu zenuten, eta adierazgarria ez da, 150 egile baino gehiagok bat egin dutela, sinatu dutela manifestua, ez da? Guztiz ezberdinak direnak euren artean, eragile hainbat, ez da? Jala da, ez? Saretik gure jaiotzatik beti presente izan dugu edo objektu izan dugu aniztasuna, ez? Eta egunetik egunera aniztasun hori parte hartzaietan gero eta adierazgarriagoa eta gero eta patenteagoa dela esan dezakegu, ez? Eragile politiko, sindikal, esan bezala judikaturako eragile desberdinek, ideologikoki ere oso desberdinak direnak parte hartzen dute olako ekimenetan, ez? Eta gero eta, esan bezala, gero eta nabarmenagoak dira, edo aniztasun hori gero eta nabarmenagoa da. Eta gainera, bi arlotan eskatu dituzte urratsak sinatzaileek, ez da? Batetik biktima guztiei tratamendu justua eta berdina emateko modua egiteko sufritu duten pertsona guztiak aintzat hartuz eta errespetatuz. Bai, ez, biderik onena azken finean hori da, ez? Alde batetik gure lana zentratzen dugu, zirkuskribitzen dugu, batez ere presoen eskubideen errespetu hortan, baina hori bateragarria da aldi berean biktima guztiei zor zaien arrasagutzarekin eta errespetuarekin, ez? Eta biak partekatzea helburu izaten dugu guk ere, ez? Bi urratza aipatu ditugu, lehenengoa azaldu behar duzu, errespetua, baina beste batean ere urratzak emateko deia egin duzue, Euskal preso ieslari eta deportatuen aferari irtenbidea bilatzea. Izan ere zarenen izaera edo objektua hein handi batean hori delako, ez? Azken finean argi dago presoen aferan salbuespenezko legedia bat gainditzen dela eta behin dispertzioa gaindituta gure helburua salbuespenezko legedia horrekin amaitzean oinarritu edo amaitzean datza, ez? Izan ere oraindik patente dago adibidez 3/2007 legea, hau da, Frantzian betetzen diren kondenak Espainiako kondenetan ere konputatu ahal izatea, hau da, kondenak ez bikoiztearen helburu hori, bizi oso arteko kondenak ahalbideratzen dituen legedia hori ere bertan bera usteko garaia badela uste dugu, eta nola ez, gradu progresiorako eskubide hori ere presoi ahalbidetzea, ez? Izan ere, hor dauzkagu eta horren adibide patenteena da nola fiskaltzak eten
etengabe junta penitentziarioak edo tratamendu juntak presoi baimenak edo eta 3. gradua arrezagutzen dien bakoitzean nola gradu progresio horrekiko elegiteak aurkezten dituen etengabe, ez? Egia da, urratzak eman direla ez da euskal presoen aferan, baina oraindik orain, aipatu duzun bezala, tamalez salbuespeneko politikak jarraitzen du. Jala da, ez? Adibiderik nagusiena da, gradu progresioan eta adierazitu dana, ez? Nola fiskalaren eskuetan utz daiteken elegitearekin batera elegite horren efektu suspentzioak, ez? Ez da elegitea normalean ebazpenak epaiaren esku geratzen dira. Kasu honetan, entzutegi nazionaleko fiskaltzak behin elegitea aurkeztuta, elegitea aurkeztearekin batera, 3. gradu hori suspentzioan geratzen da eta presoak kalean egon baldin bada, berriro espetxera bueltatu beharra dauka, ez? Horrek dauzkan ondorio guztiekin, batez ere eremu edo esparru psikologikoan, ez? Fiskaltzak aipatu dituzu, izan ere, Jaurlaritzak onartu dituen gradu progresioen 75 elegitea jarri die fiskaltzak eta askok itzuli behar izan dute espetxera eta 2. gradura aipatu duzun bezala. Hala da, ez? Gainera, portzentai hori 75 preso arruntekin alderatuta oso portzentai deigarri edo adierazgarria da. Ze preso arrunten kasuan fiskaltzak 125 elegin izan ditu, ez? Portzentai 125koa da. Eta euskal presoen kasuan 175. Orduan hor, salbuespeneko legediaren aplikazioa oso patente geratzen dela, esan dezakegu. Gainera horrek ez dio, mesede egiten, ez da, elkarbizitzaren oinarriari eta manifestuan aipatzen duzuen bezala, etorkizuneko ateak irekitzeko, elkarbizitza oinarri izan behar da. Beharrezkoa da, ez? Azken finean manifestuaren helburua hori da, konponbiderako eta bakegintzarako giltza izatea, ez? Eta presoen afera horretan ere, presoen etxeratzea, preso ieslari eta deportatuen etxeratzea albideratuko duen giltza. Inondik inora ez gaude privilegiorik eskatzen, baizik eta indarrean dagoen legedia eta legedia arrunta aplikatzea, baizik hori da azken finean eskatzen dugun gauza bakarra. Eta nola ez, horrek berarekin dakarrena, ez? Presoen kontuan izan behar da, presoak eskubidedun agenteak direla, eta nola ez eskubidoiek bete behar direla. Eta batez ere, legezkotasun printzipioaren ardatz horretan, ez? Zaraiek dagoeneko 9 urte ditu, datorren urtean 10 urte beteko ditu, bi helburu nagusiekin abiatu zen, sortu zen Zare, baina tamalez, naiz eta urratzak eman euskal presoen aferan, bi helburu horiek oraindik ez dira konpondu. Eta horregatik oraindik gure izatearen beharrezkotasuna edo justifikazioa, ez? Gure helburua euskal presoen etxeratzean oinarritu zen, esan bezala giza eskubideen ikuspegitik begiratuta, oda euskal presoen giza eskubideen errespetuan, eta oraindik ere aurretiaz adierazitako puntuetan ikusten da oraindik ere badagoela zeregina eta badagoela lana, ez? Azken finean, beraien eskubideak oraindik ere urratua jarraitzen izaten dutelako. Lehen aipatu ditu Auzitegiaren kontuak eta egia da beste errealitate batean gaudela eta Auzitegi Nazionalak uko egiten dio, ez? Errealitate berri hori onartzeari. Izan ere zuek ez dituzue privilegioak eskatzen baizik eta legea errespetatzea baizik. Hori da gainera ez duguna ulertzen, ez? Eskatzen duguna beste munduko zerbait izango baldin balitz edo privilegioren bat edo ezoikoa den legediaren bat aplikatzea, horre reticentziak izatea uler nezake. Baina legezkotasuna aplikatzea zuzenbidezko oinarri eta printzipio nagusinetarikoa da, batez ere judikaturatik etorri behar dena, fiskaltzatik eta bai epaitegietatik eta epaien eskuetatik. Ulertezina da nola, gainera gaur egungo kontestuan, nola oraindik ere salbuespenezko legedia horren aplikazioa ematea eta gainera justifikatzea zentzu asko batetan, ez? Eta behingo salbuespenezko politika horrekin bukatzeko, eragile politiko, sindikal eta sozialei eskatu diezue konpromiso irmoa.
Bai, gure lana beti beraiekin egin izan dugu, azken finean euskal gizartearekin. Izan ere, lehen hasiera baten esan dudan moduan, funtsezkoa da ekimenen bat eta aurrera pausuak ematen direnean, beti gizarteak horrela eskatzen delako, Orduan, azken finean, guk edo gure lan haundia zentratzen da gizarte horren eskakizunak guk plazaratzean, Eta gure ekimenak aldi berean gizarteratzean eta gizartearen hartu emon hori bilatzean, Urtarrilean tamalez beste behin ere data garrantzitsua izango du, deialdi garrantzitsua, badakit gustuko litzaigukela bukatzea, eta manifestazio erraldoi horiek ez deitzea, baina urtarrilaren 13an berri ore kaleak hartzeko, deia zabaldu zuen. Hala da, Joseba eta biok beti urtero berdina esaten dugu urtarrileko manifestazio askena izan dadila eskatzen dugu eta horrekin batera gure disoluzioa, esan nahi dut. Ja, konflikto hori edo gatazka hori gaindituta egongo baldin balitz ere, gaindituta egongo balego edo gaindituta egongo balitz, ja gure izateak ere ez lukelako zentzurik izango. Hori da urtero Bilboko kaleak betetzeko helburu nagusia eta pozgarria izango litzateke aurtengoa ere azken urtea, zentzu horretan azken mobilizatzeko azken urtea izango baldin balitz ere, Azken urtea, 10. urtea, aukera politza izango litzateke bizitzaren alde aurre egiten jarraitzeko deia zabaldu duzu urtarrilerako. Hala da, eta batez ere zifra borobila, beti zifra borobilak politagoak izaten dira edo epikoagoak, baina 10. aspaldin bada 11. eta 12. guk lanean segituko dugu, kaleetan segituko dugu eta mobilizatzen segituko dugu gure helburuak behintzat lortu artean edo eta bideratu artean. Beraz, salbuespeneko politikarekin bukatu arte lanean. Hori da, horri izango gara eta espero orain artean gizartearen parte hartzea ere gurekin izatea, Eskerrik asko Bego Atza, Sareko bozeramailea gaurkoan gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Orain arte. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Duela 12 urte, eraikitzen hasi zen Iruñeko auzoa da Herripagaina. Auzokideak kexu dira zerbitzurik ez dutelako bertan. Izan ere, auzoa eraiki den lurra 4 udalerri desberdin hartzen dituelako. Iruñea, Burlata, Uarte eta Eguesibar. Auzoak ia 13.000 auzokide ditu erroldaturik. Naiz eta zehazki ez dagoen daturik, izan ere udalerritan banaturik dagoenez, zaila da guztiz datu horiek zeintzuk diren zehazki jakitea. Bueno, Herripagainan gaude, Herripagaina orain dela 20 urte edo sortu zen, PESIS figura baten bidez, baina berezitasuna da 4 udalena dela. 4 udalek badute hemen zati bat. Bai, mendebaldean dugu Iruña, gero ekialdean bi punta batean dago Eguesibarren partea eta bestea Uarte. Eta zati handiena Burlatarena da. Eta arazoa izan zen, urbanizazio berri bat egin zutela, 4 udalena izan arren, zieran inork ez zuen pentsatu gero nola gobernatu tokia, nork egin behar zuen ze zerbitzu, zuk hau, orduan hasieratik inorezen arduratu hortaz, eta arazo hori izan dugu 20 urte hautan, eta orain ja arazoa potoloa da, iaia 13.000 biztanle dugu, eta klaro, behar handiak, premio handiak eta zerbitzurik ez. Bakarri baitugu, oinarrizkoenak, ez da, argiteria publikoa edo errepideak eta
garbitasun zerbitzuak hori derrigorrez eman behar dute udalek, baina ja dotazio potenteak ez dugu, adibidez osasun etxea, eskolak, kultur edo kirol instalazioak, hori ja ez dugu ezer, hortaz. Auzokideak biziki kexu dira egoerarekin. Eta arazoa da Bost udaletxeen arteko auzo bat dela. Avenida, Erripagaina etorbidea dugu hor, eta Eguesibarren hasten da, Burratan jarraitzen du, eta hango etorbideko zatia Iruñekoa da. Si hubiera vivido en Sarriguren, pues me hubieran dado una ayuda de alquiler, pero al no pertenecer a Sarriguren, pues no me la dieron. Oztopo nagusia gaur egun osasun zentroaren kontua da, lau udalerritan banatua dagoenez, Sarrigurenera joan behar gara, eta aurre eskolen arira ere Burlatara eraman behar dut. Hemen egongo balitz, barrezago izango genuke. Fizikoki argi dago auzo bat garela, edo unitate bat garela. Eta bizitza, eguneroko bizitzan ere, hala da, gu sentitzen gara Erripagaindarra garela, baina gero bakoitza administratiboki udalerri batekoa da, eta teorian udalerri horretara joan behar du bakoitza zerbitzuen bila. Eta gainera planifikazioan, urbanismo planean, zerbitzu horiek hor jarrita badaude, baina inork ez du zer egin, inork ez du garatu, ez Nafarroako gobernuak, ez udalek ere. Auzo elkartean, kristolana dugu, ze administrazio askorekin harremanetan jarri behar dugu, lau udal eta gobernua, eta oso zaila da. Gu beti eskatu dugu organo komun bat sortzea, denak konversazio eta horiek errazteko, baina 2016an egin zen organo bat, baina gero berehala hil zen. Bilera batzuk egin ziren, baina gero berehala hil zen. Eta orduan orain, badakigu udalen artean bilerak izan direla, baina bilera politiko-teknikoa dira, guk eskatu dugu horietan ere parte hartzeko, eta horren zain gaude. Batez ere gu hitzez aspertuta gaude, hitz eta promesas eta azkenean promesa asko izan dira eta ez dira bete. Adibidez, osasun etxea gobernuak esan zuen 2020an hasiko zirela obrak eta 2022an bukatu, eta ez zen ezer pasatu. Eta horregatik egin dugu adibidez hau, txitxo hau eta reivindikazio hauek. Eta orain hitz gehiago ez dugu nahi. Orain nahi dugu ekintzak, eta batez ere hurrengo aurrekontuetan ikusi nahi dugu guretzako dotazio horietako dirua edo. Eta bestela prest gaude protesta egiteko kalean jakina, baina neurri gogorragoak ere hartzeko prest gaude. Adibidez, epaitegitara eramatea, kontuak eta edo halakoak. Gauzak horrela ikusiko da auzokideen borrokak eta aldarriak behingoz zerbaitetarako balio duen eta auzoan zerbitzuak lortzen dituzten. Burujabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin udalbiltzak, Hernaniko udalak eta Hernani burujabek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzaileak izan dituzte hizpide. Bada 2 urte guk Hernani burujabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da, eta burujabetza klabetan diharduna, ez? Esan bezala, guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa agenda aurrean aurkeztu genunetik,
eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman nahi genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan, udalbiltzarekin batea, erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzutea da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zegun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako idu eta klabe hontan lan egitako idu, ez? Bertako eragileekin batea, bertako herritarrek diseinatu edo planifikatu dituzten planak aurrera eramatea, ez? Herritarrek beraiek izatea zer dan behar dutena erabakiko dutenak eta horiei erantzuna nola emango dieten. Eta erakunde publikoak, kasu honetan udalak, herriko eragileen batean lankidetzan aitzea behar horiei erantzuna emateko. Ni herritar taldeko partaide naiz, Hernani Burujabeen barrun dagoen beste 3 erpinetako bat, herritarren erpinetakoa. Aipatu du, ezta, Hernaniko alkateak, Hernani Burujabeen helburua dela herritarren beharrak asetzea, ezta? Baina gure ustez eta bai proiektuan ustez herritarren beharrak izango ditugu asetu egitan herritarrak ez baia erabaki horien parte eta ez baute erabaki horietan ez badaude aldunduak erabaki horiek hartzeko garaien. Orduan gure helburua da herritar taldetikan, batetikan Hernani Burujabe osotasun batean azaltzea herria ere herrigintzan bidez proiektu honen parte izatea eta erabakigunetan zentroa izatea herritarrak. Aldi berian, herritar taldean helburua da bai, bermatzea Hernani Burujabeen baitan txertatu dauden zehar lerroak proiektu edo ekimen ekonomiko desberdinetan betetzen diala bermatzea eta esan bezala, ezta, ekimen ekonomiko horiek egitan herritarren beharrak asetuko dituztela bermatzea. Egan behar da, udalbiltzaren adar nagusietako bat burujabetzak diela. Azkenean, bai toki garapenerako eta nazio ikuspegitik funtsezkoa baita Euskal Herria burujabetza tresnez hornitzea. Udalbiltza partzuago bada, udalez osatua eta udalbiltzak proiektu eraldatzaileak sustatu eta lagundu nahi ditu. Hau da, udalek bidean dituzten oztopo eta trabai laguntza bat, irten bide bat, zirrikituak atxemaitea, aurkitzea, laguntzea bide horretan, eta esperientziak biderkatzea, ez bakarrik udal mailan, baina baita ere nazio mailan. Orduan egiten diren proiektu horiek bildu, hausnartu, gogoetatu eta Euskal Herri mailako proiektuak bultzatu, sustatu eta eraiki. Gaur bezalako jardunaldiak bide horretan segitzeko laguntzen dute. Bai esperientziak biltzeko, baita batez ere Hernani bide horretan adibide bezala hartzen aldelako, eta bihar batez ere lantsaioetan esperientzia desberdinak biltzeko eta aztertzeko denen artean Euskal Herri mailan eginako lirateken proiektu horiek. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzu bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa.
hemen 11.eusen. Ordu batak dira eta sozialdiari ekiteko unea heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Arantza Gutierrez eta Joserra Bezerra, kaixo bioi eta ongi etorri. Kaixo. Kaixo.
Gaurkoan zerbitzu publikoan greba eguna dute, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan, 152.000 langile daude deituta lan ustera, Bilbon, Donostien eta Gasteizen manifestazio oso jendetsuak izan dira, Bilboko irudiak ikusi ditugu eta jendetsuena izan dela badirudi Bilbokoa, eta sindikatuek adierazi dutenez, grebak jarraipen oso zabala izan du, nahiz eta Jaurlaritzak gutxieneko zerbitzu horiek ezarri eta gehiegizkoak izan direla salatu. Bai, hori gero ikusiko dugu, zenbakien dantza hori, esaten den alde sozialak zer esaten duen eta gero Jaurlaritzak zer esaten duen, eta haiek segurazki esango dute gutxiago direla, zenbatzen direlako horiek, ez bakarrik zerbitzu minimoetan daudenak, gero leku batzuetan ere ez da kontrolik eramaten nor dagoen greban ala, eta hori eta gero makillatu egiten dira, zerak datuak. Egia da, nabaritu dela, eta hartu behar izan dugunok metroa gaur goizean, metro hartu behar izan dugunok, nabaritu dugu zerbitzu minimoak zirela. Irrati publikoarekin esnatzen garenok, ere bai, ikusi dugu, gaur izan da, ere egun ona beste dial batzuk ere entzuteko, baina kontuan hartuta ere, horiek greban zirela, eta egia da, gutxieneko zerbitzu horiek, segurazki nahi baino handiagoak izango dira, leku batzuetan ehunekoak dira, eta horrek ere, nolabait horrek ere eragiten du, esaten denean hori, ez da nabaritu, oso zera batzuk dituzunean, eta adibidez informatiboetan ere ikusi da nola ere oso zerbitzu minimo handiak zituztela. Orduan, hori ere kontuan hartu behar da. Eta jendea atera da kalera, zergatik, oso azerre esango nuke gaudelako, ni ere administrazioko langilea naiz, EHUko langilea, eta zerre gaude, eta ikusten dugu ez soilik gure lan baldintzak okertu egin direla, baizik eta ikusten dugu ere zerbitzua okertzen ari dela, eta askotan langileok nahi bai, baina ezin, hainbat gauza, burokratizazioa, hainbat zerbitzu privatizatu egiten dira, kanpora ateratzen dira. Orduan, ateratzen garenean grebara ez da bakarrik diru gehiago nahi dugulako, hori batzuek saldu nahi izango dute, baizik eta uste dugu herritarrok eta behar dugula olako zerbitzu onak, eta gu ere zerbitzu hoien partaide izan da, sujetua izan da, erantzunkizun soziala ere badaukagu eta horregatik ere kalera atera gara gaur. Bai, Arantzak esan du eta nahiko bitzia da, nola greba egun guztietan hori zenbaki dantza hori gertatzen dela, bai? Alde batetik patronala, kasu honetan administrazioek eta bestetik sindikatuek, nola haien zenbakiak oso desberdinak dira, bai? Eta suposatzen dut, kasu honetan, egun honetan, asko handiagoa izango da aldea, ze ez dugu ahaztu behar deialdi hau iaia aurre kanpainan, hauteskundeen aurre kanpainan edo hauteskunde autonomikoen aurre kanpainan kokatuta dago, eta suposatzen dut Jaurlaritzari edo gainontzeko administrazioei interesatzen zaiena da greba eguna porrot izan dela adieraztea, bai? Igual horrezegatik ere zerbitzu minimoak hain handiak izan dira, eta harrituta geratzen naiz batzutan ere zerbitzu minimo horiekin, ze ez dakit nola geratzen den greba egiteko eskubidea eta lan egiteko eskubidea bai. Orduan, ikuspuntu horretatik seguruenez egun berezia izango da, eta amaieran ikusiko ditugu balorazio oso ezberdinak. Gero arrazoiak, hitz egingo dugu eztabaida honetan, ze nolako arrazoiak eta argudioak dauden, bai? Zerbitzu minimo ez gaudela manifestazioaren hasieran, Bilboko manifestazioaren hasieran, Igor Arroyo, Lab sindikatuko idazkario orokorrak adierazpenak eman ditu, eta sindikatu guztia izatute ez, gehiagizko zerbitzuak, baina entzungo ditugu Igor Arroyoren adierazpenak. Aste honetan Inigo Urkulluk esaten zuen ez zegoela grebarako arrazoirik zerbitzu publikoetan.
Eta gaur, zerbitzu publikoetako langileek erantzun argia eman diote. Oso erantzun zabala izan da gaurkoa, baina gainera ez da langile publikoen afera soilik. Zerbitzu publikoetako erabiltzaileok ere, eskola publikoko gurasoak, osakidetzako erabiltzaileak, garraio publikoko erabiltzaileak, guztiok, herritar guztiok, badakigu zerbitzu publikoetan arazoak daudela, eta ez dagoela borondate politikorik arazoiei aurre egiteko. Urkullu ematen du autopistan kontrako norabidean doan gidaria. Beno, ikusi dugu ez da, gainera, sindikatuek ohartarazi dute, lan sektore batzuetan normalean, baino langile gehiagoko gutxieneko zerbitzuak ezarri dituela Jaurlaritzak. Adibidez, Osakidetzan 100% gutxieneko zerbitzuak ezarri dituen, eta horrek azkenean grebarako eskubidea oztopatzen du, ez da? Bai, eta gainera hori ohitura bihurtzen ari da, eta nolabait esaten dute pazienteak artatzeko aitzakiaz, ez? Baina bada hori, ez nahi dutela minimizatu horiek, ez? Baina jakin badakigu, Osakidetzako erabiltzaileok ere badakigu ze arazoak dauden, ez? Eta orduan, zer nahi dute eskutatu? Arazoak daudela? Ez badakigu. Zer nahi dute? Ezatea langileak, erakustea langileak daudela nolabait posik zerbitzuarekin eta haien egoerarekin, badakigu, guk ere ikusten dugu Osakidetzako langileak ere badira gure lagunak, gure familiakoak, eta badakigu nola dauden, badakigu nola gauden hainbat lekutan, zerbitzu publikoetan. Orduan, bilatzen dutena da makillatzeko gero zifra horiek emateko, baina zifra horiekin ere ez dute eskutatzen dagoen ezin egona. Dagoen ezin egona alde batetik erabiltzaile on partetik edo herritarron partetik, ez da langile ona, ez? Eta bueno, ehunekoena, pertsona bat ikustea zerbitzu minimoetan dagoena hartatzen zaituena ahal duen hoberen segurazki, eta hori ez dut zalantzan jartzen, baina esango dizu, baina zerbitzu minimoetan behar bada, mesede bat egiten dio ere grebari, ez bere eskubideari, baina bai, zeberak azaldu aldu, momentu horretan, zerbitzu minimoetan nago, eta hau da, nik nola baite ikusten dudana, edo sentitzen dudana, edo jasaten dudan prekarietatea edo lan baldintzen okerre hori, ez? Orduan, zerbitzu minimoak ere aprobetsatu daitezke horretarako, ez? Azaltzeko adibidez Osakidetzan zein den egoera. Eta batzuetan ere Jaurlaritzak birplanteatu beharko luke, behar bada haien kontra ere joan daitekela, ez? Baina horren atzetik ikusten dudana da hori minimizatzea zifrak. Gero, eguna amaituko denean esatea zenbat izango diren, eta batzuetan ez da importantena zenbaki horiek, bezik eta horren inguruan eztabaidatzea eta hori plazaratzea, ez? Orduan, eta gainera nik uste dut greba feministetan ere hori ikasi dugula, ez? Eta ikasten ari gara orain, zehazaren 30ean izango dugu greba feminista, eta ikusten ari gara askotan dela hitz egitea horretaz eta sozializatzea. Orduan, bai egia da greba eskubidea murriztu egiten dela, baina beste aldetik ere importantea ez dira zenbat baizik eta ikustea eta horren inguruan hitz egitea, ez? Eta adostasun badago, adostasun soziala, momentu honetan badagoela zerbitzu publikoetan, badagozela arazoak eta ezin egona. Arazoak eta zigonak daudela argi dago, ikusten ditugu irudietan, ez? Nolako manifestazioak egon diren gaurkoan, eta aipatu duzu, ez da, Arantza, zerbitzu minimoak ezartzen dituztenean, erabili daiteke aukera, azaltzeko gizarteari, zer nolako prekarizazioa dagoen zerbitzu minimo horien atzean, baina gero bestaletik ere gizarteak autua hartu dezake, ez? Beharrezkoak ez diren zerbitzu horiek, greba egun batean, ez egitea edo ez joatea medikuarenera edo ikastolara edo dena delakoa. Bai, baina horretaz gain beste hausnarketa bat egin daiteke. Hau da, greba egun batean, gutxieneko zerbitzuak, ehunekoak izan behar badira, horrek esan nahi du funtseskoak direla. Eta funtseskoak baldin badira, zergatik dira funtseskoak bakarrik greba egunean eta ez gainontzeko egunetan.
egunez egun dira funtseskoak, eta egunez egun bete behar dira lanpostu horiek, eta batzutan langileak bajan daude edo ez dira lanera joaten, eta ez dira betetzen lanpostu horiek. Orduan, egun horietan, gainontzeko egunetan, ez dira funtseskoak. Hori da nire hausnarketa hau bezalako egun batean, bai? Eta administrazioak aldarrikatzen baldin badu, eta nik legebiltzarrean nengoenean askotan esan nuen, aldarrikatzen baldin baduzu zerbitzu minimoetan hori funtseskoa dela, bete ezazu zure hitza eta bihurtu funtsesko zerbitzu publiko bat, denok dakigu zerbitzu publikoak funtseskoak izan behar dira. Ez bakarrik hori gutxieneko zerbitzuetan daudenak, baizik eta guztiak, bai? Eta orduan zergatik privatizatzen dituzu zerbitzu horiek, zergatik uzten dituzu lanpostu horiek utzik, bai? Orduan ez da oso koherente administrazioaren jarrera, bai? Bai, gainera badibidez, uda garaian gertatzen da hori Osakidetzan, ez? Langileek oporrak hartzen dituzte, eta ez da langileak ez dituzte ordezkatzen, eta adibidez, Gorlizeko kasu bat izan zen albiste, ez da? Pediatrarik zegoela, eta hori gertatu zenez, hori gertatzen denez, ezin zuten aurrak hartatu. Eta, azkenean aldarri nagusia greba honetan, zerbitzu publikoak indartu eta sendotu behar direla, ez da? Batetik lan baldintzak hobetu, baina ez lan baldintzak bakarrik, baizik eta zerbitzu horiek, jendarteak jasotzen dituen zerbitzu horiek indartzea. Astelehenean egon zen gurean Igor Eizagirre, elako kidea, entzungo ditugu eskaera nagusien inguruan esandakoak, eta orain jarraituko dugu. Eta guk esaten dugu, ez da egia gaur bi langiletik bat behin-behineko dela sektore publikoan, ez da egia gaur 100.000 langile publiko daudela azpikontratatuta. Hau da, zerbitzu publikoak aurrera eramaten, hirugarren batek negozio egiten du langileen lan baldintzen kontura eta gizarteari ematen zaion lan baldintzarira. Eta gu horretaz hitz egin nahi dugu. Datu konkretu buruz. Ez da egia azken 10 urteetan ez dela inola ere negoziaziorako akordio bat eman. Azkeneko akordioa mahai orokorrekoa da 2011 urtekoa. Azken 10 urteetan ez dagoen, ez mahai orokorrean, ez mahai sektorialetan, akordio edo hitzarmen bat sinatu denik. Eta hori dira datuak, eta gu horri buruz hitz egin nahi dugu. Eta, esan nahi dugu Urkullu lehendakariari, orain dela, aste bat gu deitu genuela LHK Zerrelen gauza hoei buruz hitz egiteko, ikusita, eta atzirela etorri beraie negoziatzera edo hitz egitera gauza hauei buruz. Greba deialdia mahai gainean zegoen aurreko astean, bilerara deitu zituzten sindikatuak administrazio publikoko erakundeak, ez ziren bertaratu, eta, euren aldarri nagusiak, dira, soldatak 10% igotzea, eta behin-behineko tasun tasa 8%ra jeistea, ze gaur egun, modu orokorrean edo azaldu duta, bi langiletik bat behin-behinekoa bada. Eta administrazio batzuetan okerrago da egoera. Adibidez, unibertsitatean tekniko administrazio eta teknikoen artean askoz okerrago da egoera, ez? Eta hori da, ez? Eta gainera, batzuetan zelako, ez dakit hipokresia esango nuke, baina nola esaten diren gauza batzuk momentu batzuetan eta beste gauza batzuk beste momentu batzuetan. Adibidez, orain daude egonkortze prozesu horiek nolabait Europak behartu delako estatuak eta jarri direla martxan, ez? Eta nahi duenean Jaurlaritzak esaten du, eske Madrilek ez dituzten. Urte askotan ez dira plantillak handitu, hori zegoelako muga bat esaten zuten estatuak. Eta beste batzuetan berehala esaten dute. Madrilek gure eskumenak urratzen dituela eta orduan ezin dugu atzo Sumar eta PSOE-ren arteko zeran berehala esan du. Gure eskumenak urratzen dira eta begiratu behar dugu. Baina beste batzuetan ez. Orduan batzuetan esaten dute joku arauak daudela Madrilen eta ezin dugu ezer egin eta beste batzuetan
joko arauak hemen daude, eta orduan ez dugu onartzen besteak Madrilen ezartzen dena okerragoa dena, ez? Eta, unibertsitatean ikusten ari gara orain ere losu delako lege horrekin, ez? Orain bai, orain Madril, orain hemengoa, ez? Eta ez dira ezartzen, eta gero badago simplifikatze bat, esaten dute, lan baldintzak badirela dirua, eta hobeto zaudete beste leku batzuetan baino, eta hori da aitzakia, eta lan baldintzak ez dira dirua, lan baldintzak ez dira dirua, da zerbitzuak egin ahal izatea ondo. Batzuetan zelako impotentzia dago, langile batzuek zelako impotentzia daukaten, zerbitzu bat eskaintzeko momentuan. Nire lagun bat zuzendaria da eskola batean, eta esaten du, azkenengo irailetik hasi naizenean, itotzen naute burokraziarekin. Eta nik ez dut gehiago kobratu nahi. Nahi dut nire lana egin ahal izatea. Izatea baliabideak hori egiteko. Zer esan Osakidetzan. Osakidetzako erabiltzaileok ikusten dugu, ez? Edo erresidentzia publikoetan. Eta orduan gero esatea, ez, diru hobeto zaudete ez dago argudiorik greba egiteko. Ez, ateratzen denean, greba bat planteatzen denean, da, hainbat gauza tratatzen ez direnak. Eta badago bakarrik hitz egiten da hori, dirua ere bada, baina dirua da aurrekontuetan sartzea zenbat diru benetan erabili behar da zerbitzu onak izateko. Eta zerbitzu onak izateko behar dugu besteak beste langileak ondo egotea eta egonkortuta. Prekarietatean bizi zarenean egun batean gainera prekarietatea badakigu administrazio batzuetan nolakoa den. Ezin direla proiektu batzuk aurrera eraman. Hainbat eskolatan, osasun zentroetan, talde bat egiten denean, ja, kide batzuk joan behar direla beste leku batzuetara, daudela behin-behineko zera batzuetan, eta orduan mugitzen dira. Eta horrek kaltetzen du ere bai zerbitzu publiko bat. Ez jendeak kobratzea hau edo beste hori, baizik eta egotea behin-behinean ez jakitea, ea urrengo urtean jarraitu halko duzu egiten ari zaren proiektua. Eta hori oso importantea da, ez? Eta hori da jendeak eskatzen duena bereziki. Lan baldintza duinak. Horretarako egin ahal izateko, egin behar duen lana. Zerbitzu publiko on bat eskaini ahal izateko. Lan baldintza duinak, zerbitzu publiko horiek duintzeko ezinbestekoak badira, eta gizartea gainera horren jakitun bada, ez da? Nola urteen poderioz zerbitzu publikoak okertu diren. Eta bien bitartean azken asteetan entzun ditugu Jaurlaritzaren adirazpenak, Urkullu, Bingen, Zupiria eta Garamendi Eureka politikari horiek azaldu dutenez, grebarako ez dago arrazoirik. Bai, baina Arantzak oso ondo azaldu du. Arrazoia, grebaren atzean dagoen arrazoia eta gainera eztabaida politikoa hori da, zenolako garrantzia ematen diozu zerbitzu publikoari, edo ematen diezu zerbitzu publikoei, guztiei. Eta pandemia garaian edo larrialdi bat gertatzen denean, bai, gogoratzen ditugu hor daudela zerbitzu publikoak, bai, baina gainontzeko momentuetan hori islatu behar da. Eta argi eta garbi esan behar dugu, Urkullu lehendakaria denetik ez da akordio bat sinatu Eusko Jaurlaritzan. Eta 12 urte daramatza boterean Urkullu eta EAJak. Orduan, haiek boterean daudenetik ez diete zerbitzu publikoei daukaten garrantzia eman eta funtsezkoak direla ez dute adierazi hori sinatuz langileekin eta sindikatuekin akordio bat haien lan baldintzak ez hobetzeko, baizik eta egonkortzeko edo mantentzeko asmoz. Ez dute ezer egin, utzi dute alboratuta, utzi dute aparkatuta zerbitzu publikoa eta haien helburu nagusia izan da negozio pribatua, privatizazioak, esleipenak eta kontratuak ematea,
Eta hori izan da haien lehentasun bakarra, eta horrezagatik esan behar dugu, esaten dutenean ez dagoela inolako arrazoirik, langile publikoen iritzia ez omen da hori, ze 12 urte badaramatzazu inolako hori hobekuntzarik izan gabe, suposatzen da nahiko haserre zaudela, ez? 2011tik akordio barik gainera, eta argi gelditu da, ezta? Privatizazio horrantza duala zerbitzu publikoen kontua, eta, hasieran aipatu dugu, greba eguna, gaude horren inguruan bueltaka, eta greba egunaren inguruan hitz egiteko, pantailaren beste alboan dugu Iñigo Garduño, Komisio Sektorialeko kidea, kaixo Iñigo? Egunon. Eguna, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako sektore publikoan manifestazioak egin dituzue dagoeneko, ez dakite balorazio bat baduzue, grebaren balorazioa? Bueno, Bilboko manifestaziotik etorri berriak gara orain, eta, jende pilo egonda 3 herrialdeetan, ez bakarrik Bilboko manifestazioetan, eta grebaren jarraipenaren inguruan, oraindik ez ditugu datu ofizialik, behintzat orain begiratu dudanean, eta, baina, badakigu esaterako, hezkuntzan nahiko nabaria eta nahiko zabala izan dela jarraipena, esaterako. Badirudi, arazo teknikoak ditugula tarteko, zaituko gara apur bat aurrerago berriro konexioa lortzen, baina, Iñigo, aipatu duen bezala ez da, jarraipen zabala, momentuz ez ditugu daturik, eta jarraipen zabalonek argi erakusten du ez da, zerbitzu publikoak sendotzearen beharra. Bai, eta argi geratzen da, eta hori, eta sendotzearena, eta publikoak, benetan publikoak izatea, ez? Eta berriro ere lotu nahi dut gaurko greba, izango dugun greba feministarekin, ze hori da hain zuzen eskatzen dena, ze ikusten duguna da, negozioa egiten ari dela, hain beharrezkoa den horrekin, ez? Eta ikusten dugu residentziekin gertatzen dena, nola aurretik ikusi genen nola zerbitzu asko, udal zerbitzu asko ere kanporatu ziren, eta udal gehienetan loregintza, zarama jasotzea eta hori kanpoko enpresek egiten dute aspaldin, eta oso gutxi izan dira berriro, leku batzuetan saiatu dira atzera egitea, eta lortu da leku gutxietan, baina gero eta gehiago ikusten dugu hori, eta negozio bihurtu direla gure zaintzarekin lotutako zerbitzu publiko guztiak, ez? Eta horren kontra ere gaur atera gara, ez? Langile publikoak. Nolabait, hori ikusten dugulako horrek kaltetzen duela, ze gainera horretan zer gertatzen da, esaten digute aurrezten dela dirua, baina benetan ez da, hirugarren esku batzuetan geratzen den diru hori, eta gainera horrela okertzen dira lan baldintzak, eta gainera nolabait funtzionamendua da enpresa pribatuarena bakarrik etekin ekonomikoak ateratzeko, eta ez etekin sozialak, ze guztiok baldin badak oso argi da zerbitzu publikoen etekinak izan behar dira sozialak eta ez ekonomikoak. Eta azken finean, zure lehentasuna negozioa baldin bada eta ekonomia baldin bada, orduan, bigarren mailan uzten duzu zerbitzu publikoa eta horren eskutik jendearen ongizatea. Ze azken finean jendearen ongizatea eta pandemian ikusi genuen, bat dator zerbitzu publiko, kalitatezko eta zerbitzu publikoekin. Orduan, zerbitzu publikoak baztertzen baldin badituzu, ahazten baldin badituzu, ahultzen uzten baldin badituzu, edo privatizatzen baldin badituzu, jendearen ongizatea okerrera doa. Eta hasieran esan dugu, jendeak kalean bai ulertzen du grebaren motiboak edo grebaren argudioak, bai, ondo ulertzen ditu, ze azken finean zu Osakidetzara bazoaz, oso ondo ikusten duzu zenolako zerbitzua ematen da orain, eta zenolako zerbitzua ematen zen orain dela 12 urte.
Eta ez da arraroa eta ez da kasualitatekoa 12 urte horietan EAJ boterean egotea. Eta hori da egin behar dugun ekuazioa eta lotura, bai? Eta gainera, greba deialdiaren testu inguruan, lanuztearen bezperan alegia atzo bertan, Jaurlaritzak datorren urterako aurrekontu proiektua aurkeztu zuen, eta Pedro Azpiazu sailburuak nabarmendu zuen, langile publikoei bideratuko zaiela igoeraren parte handi bat. Adierazpenak entzengo ditugu eta orain jarraituko dugu. Gaur onartu dugu 2024ko aurrekontu orokorren proiektua. 15.025,4 ziurgabetasun globalek markatutakoa. Hala nola pandemiak, gerra, gatazkek eta inflazioa. Osasuna da aurrekontu handieneko zaila, 4.886,6 milioi eurokoa, eta zenbateko horren 119 osakidetzari dagokio. Jarraian, hezkuntza eta lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioak dira hazkunderik handiena izan dutenak, hezkuntzako langileen eta etxebizitzako igoera handiagatik urrenez urren. Apostu irmoa egiten dugu inbertsio publikoaren alde. Aurrekontu hauek 4 herri zutabean oinarritzen dira. Pertsonak, planeta, oparotasuna eta autogobernua. Azpiazuk adierazi du apustu handia inbertsio publikoaren alde, deigarria 2011tik akordiorik ez dutela, nola langileek eta gizarteak salatzen duen zerbitzu publiko horiek privatizatu direla, orduan euren esanetan, greba deialdi hau gaurkoa hauteskundeen kutsua zeukan, baina agian esan daiteke edo esan dezakete, adierazpen horiek badutela hauteskunde kutsua. Gauza bat da, zenbakietan dena ulertu daiteke eta dena interpretazio zabalak egin ditzakegula. Baina, zenbakien atzean gezurrak ere badaude. Hau da, osasun sailari ematen diogun aurrekontutik guztia ez da osakidetzarako, ez da langile publikoentzako. Gehiena, edo atal potolo bat behintzat, da osasun pribatua mantentzeko itunen bitartez. Eta gauza bera gertatzen da hezkuntza sailean. Hezkuntza sailean hainbat diru da itunpeko zentruetarako zentruak mantentzeko eta bultzatzeko. Orduan, gezurra da hori zerbitzu publikoetara bidaltzen dela ez dakitzen olako kopurua. Hori aztertu behar da poliki-poliki eta ikusiko dugu zen olako kopuru urtez urte handiagoa bideratzen da hori osasun pribatua mantentzeko, hezkuntza pribatua mantentzeko, zaintza pribatuak bultzatzeko, privatizazioak handitzeko, eta gero hitz egingo dugu zehaztasunez, bai? Orduan, Azpiazu jaunak esan duena, egia eta ez egia da. Badirudi, orain bai, Inigo Garduñorekin konexioa egiteko aukera badugula, ez dakit Inigo entzuten gaituzun? Bai, ondo entzuten da orain. Markatu ze arazoren bat izan dut. Zuneko arazoak badira. Konta iguzu, azaldu duzu ez, oraindik grebaren jarraipen ofizialik ez, baina manifestazioen irudiak ikusita, jarraipen zabala gainera lehenengo ordutik. Bai, ze gainera guk bi kontu aldarrikatzen ditugu hemen. Batetik, langile publikoen lan baldintzak hobetu behar direla, eta baita ere lan baldintza horien hobetzeak emandako zerbitzu publikoa ere hobetu behar duela. Horregatik, manifestazioetan egon den jendea ziurazki ez da bakarrik izan
gure administrazioetan lan egiten duten enplegatuak, baizik eta baita ere hiritartasuna, ze beraiek ere nabaritzen dute, jasotzen duten zerbitzu publikoa azken urteotan, baizik eta azken hamarkadan okerrera egin duela. Okerrera egin dute zerbitzu publikoek ezta, eta gainera sindikatuek salatu duzue, nola Jaurlaritzak gutxieneko zerbitzu oso altuak ezarri dituen ezta, eta horrek grebarako eskubidea urratzen duen? Azken urteotan gutxieneko zerbitzuak, gehiengo zerbitzuak bihurtu dira kasu batzuetan. Edo kasu askotan, esaterako adibiderik argiena ziurazki izango da Osakidetzan gertatzen dena, lehen arretako zentruetan, larun batean egon behar diren jendea lan egin behar badu, gaur larun batean baino jende gehiago dugu lanean zentru askotan, esaterako hori pak delakoetan, esaterako barrualdeko osian, normalean 6 zentru daude irekita larun batean, eta gaur danak daude irekita. Orduan, hori bai gure ustetan, gure lan sindikala egite eskubidea egikaritzeko urraketa bat, eta baita, halako langileoi eta hiritarrei egiten zaien iruzur modukoa. Azken finean, gaur greba eguna izan da, egunero dagoen jendea baino gehiago behar bada gutxieneko lan egiteko, orduan egunero gabiltza gutxieneko jendearekin lan egiten. Aipatu duzu ez, Jaurlaritzako zerbitzu minimo horiek gehiegizkoak izan dira, eta manifestazioetan mezu argia Jaurlaritzari, administrazio publikoi ezta, zerbitzu publikoak sendotu behar direla, eta gainera azken asteetan entzun ditugu Jaurlaritza dena adierazpenak greba honen arrazoiak kritikatzen eta arrazoiak zalantzan jartzen. Guk manifestazio hasi aurretik argi eta garbi esan dugu. Euskadin eta gure erkidego autonomoan izango ditugun zerbitzu publikoak, edo zen motako zerbitzu publikoak izango ditugun, hori erabaki politikoa da. Eta azken hamarkadan gure administrazioetatik eta batez ere Eusko Jaurlaritzatik izan dugun erantzuna da, gutxieneko edo jende behar baino gutxiago dugula lan egiten administrazioetan, aldi baterakotasuna estatuko altuena da, gure erkidego autonomoan 93% ingurukoa da, eta hurrengo erkidego autonomoan 29%koa. Eta baita ere, eta aipatu duzue, Jaurlaritzaren eredua badirudi privatizazio eredua dela, esaterako. Ikusi dugu eta gaur gure manifestazioetan ere egon dira, esaterako garbikuntzako langileak, sektore ezberdinekoak, bai Korreosekoak, bai Osakidetzakoak, ikusi dugu bestetan ere nola privatizatu diren anbulantzien zerbitzuak, hau da, badirudi funtsesko eta muinezko administrazioaren betebeharrak ez direnak, horiek beti lehenengo aukera da privatizazioa. Eta azken finean privatizazioak esan nahi duena, adierazten duena da, beste hirugarren norbaitek negozioa egiten duela guztiok ordaintzen dugun diruarekin. Eskerrik asko Inigo Gardoño gurekin izategatik, Komisiones Braseko kidea, eta datu ofizial horien esperoan gaude. Eskerrik asko. Zuei, agur. Gardoñok hainbat kontu azaldu dizkigu. Ez dakit, ziurrenik gaiz aldatuko dugu, egon gara luze hitz egiten, hainbat kontu ditugu aipatzeko, eta oraingoan politika kontuei helduko diogu, investiduraren atarian gaude, azken asteetan aurkitzen gara, eta atzoko albistea, ezta? PSOEk eta Sumarrek akordioa itxi zutela, gobernua osatzeko, eta euren esanetan, gobernu progresista bat eratuko dute, bideo bat ikusiko dugu eta orain helduko diogu gaiari. Este acuerdo de gobierno sirve para servir y no lo debemos olvidar nunca. Su único sentido
es mejorar la vida de los españoles y las españolas, de las gentes de nuestro país. Primero, estabilidad. Segundo, convivencia. Y tercero, progreso. Ikusteke dago zer gertatzen den investidurarekin ez da, baina hori bai, PSOek eta Sumarrek adostu dute, asteko lanaldia 37,5 ordura murriztea, kaleratzeak erregulatzea, lanbidarteko gutxieneko soldata igotzea eta jaiotza baimenak luzatzea adostu dute. Ez dakit nola ikusten duzuen investiduraren panorama, aurrera tuterako den... Horretarako beharko dugu kristalezko bola bat, Behar bada, pentsatzen nuen duela aste batzuk, pentsatzen nuen errezago izango zela, orain ez dakit. Eta paperean dena sartzen da, eta sentitzen dut, baina Mozal legeak kenduko zuten aurretik eta zuten kendu. Eta orain berriro jartzea hori mai gainean, sinistea, ze hori kendu behar zuten, ze gainera programetan zera maten. Beste zera batzuk, lan erreforma ikusita ere, ez dakigun nora, printzipioz, musika nahiko ona izaten da, orokorrean nahiko ona, naiz eta gauza batzuk beste bide batez ere lortu dira, gurean lortu dira, eta nik zentzu horretan eta aurrekoarekin lotuta nik uste dut behar dugula marko propioa, negoziatzeko marko propio bat. Eta ez dugula ahaztu behar, hemen komentatu zu behin baino gehiagotan PNV EAJ egon dela, baina EAJ PSrekin dagoela gure autonomia erkidegoan, eta batzuetan nola saltzen diran gauza batzuk hor Madrilen, eta gero hemen daudela nolabait EAJak enamaten dituen politika neoliberal horiek babesten. Eta gainera lotxari gabe. Eta kapaz dira bi motako diskurtsoak esan arazo barik, Eta lehen komentatu dut nola EAJaren partetik ikusten dutenean musika hori behar bada kaltetu alduela negoziazioak hitzarmenean baldin bada nola baite hobekuntza batzuk, hobekuntza sozial batzuk, berehala esaten dute, baina hori behar bada gure eskumenak urratzen dituztela eta ez dakiz zer. Beste kasu batzuetan esaten dute Madrilen esaten dutena, adibidez aurrekontuetan begiratzen baldin badugu ikusiko dugu nola administrazio, unibertsitatean, EITB-en, hezkuntzan eta langileen aurreikusitako igoera, soldata igoera da, Madrilen ezarri zena. Eta ez dira hortik mugitzen. Orduan, gauza batzuetarako kotrikatzen dute Madrilen erabakitzen dena, eta beste gauza batzuetarako jaten dute. Ze, esan dute, igo da langileengan, langile publikoengan egingo den inbertsioa, egonkortze prozesuak daudelako martxan behartuta, eta gero beste aldetik, igoera ez zarete mugitu Madrildi jarritako igoera horretatik, aurre ikusita dago leku guztietan igoera berdina dela, hori nolabait Madrilen ezarritakoa. Eta gero hori, Sumar eta PSren inguruan, niri gutxieneko akordioa iruditzen zait. Ez da ere nolabait ospatzeko modukoa. Eman behar dira gauzak hobetzen joan behar dira, kontuan hartu behar da, Europan hainbat lekutan badaudela askoz ordu gutxiago, jardunaldiak askoz laburragoak direla, kontuan hartu delako gainera ordu gehiago sartzeak ez duela ekartzen lan hobea egiteak, eta hori bada esaten dugu enpleguaren banaketa, lanaren eta enpleguaren banaketa hori badela ondo bizitzeko baldintza bat,
Eta, beste gauza bat dela, ondo daude, olakoak, baina gero jarraitu behar dugu errebindikatzen gure marko propioa, ez? Hemen Euskal Herrian ez ibiltzea beti Madrildi egira. Eta investiduraena, ez dakit. Egia esan, momentu honetan ez naiz kapaz esateko ea lortuko den ala ez den lortuko. Orain arte, ibili gara ez dakitzen bat aste investiduraz hitz egiten, baina investidura zertarako den, atzo ikusi zen zertarako den investidura. Gobernua osatu behar duzu, baina zer egin nahi duzu gobernu horrekin, horretarako dago gobernu programa, bai? Orduan, gobernu programa aurkeztu dute, nire ustez positiboa da aurkeztutakoa, eta seguru gauza batzuk hobeto edo araño joateko aukera bazegoen, baina akordio bat, bi alderdien arteko akordio bat da. Argi eta garbi geratzen da sumarren papera gobernu horretan, nik ez dut ikusten alderdi sozialista, Espainiako alderdi sozialista programa hori martxan jartzen berak bakarrik. Eta Arantzak esan duen moduan, Euskadiko alderdi sozialistari ipurdia ikusiko zaio akordio honekin, bai? Ze hemen defendatzen duena eta hemen babesten duena EAJ-rekin batera justu kontrakoa da, orduan, akordio hori egi bihurtzen baldin bada, zer egingo dute Euskadiko euskal sozialistek? Mantenduko dute hemengo politikak edo bat egingo dute Sánchezek eta Yolanda Díazek Madrilen defendatzen dutenarekin, bai? Orduan oso interesgarria da datozen hauteskundei begira zenolako jarrera hartuko duten akordio hau ikusita. Baina, aldi berean, esan behar dugu, akordioa itxaropentsua da, eta han proposatzen diren neurriak itxaropentsuak dira, baina investidura eman behar da, eta hori izango da zailena. Ze alderdi independentisten edo nazionalisten edo abertzaleen artean, jarrerak oso bestelakoak dira akordio horren aurrean, bai? Batzuk ondo ikusten dute, baina beste batzuk, adibidez, EAJ eta Junts, igual ez dute hain ondo ikusten han proposatzen dena, bai? Orduan ikuspuntu horretatik, ikusiko dugu haien jarrera zenolakoa izango den, bai? Eta politika kontuekin, baina Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara itzulita, atzoko egunean Euskalduna Jauregian familia enpresaren institutua ekimena antolatu zen, bertan Urkulluk hartu zuen hitza eta Euskara saritu zen Urkullu, eta Euskara zegoenean estulka. Hasi ziren Feijóo eta PP-ko kideak ikusiko dugu bideoa eta orain jarraituko dugu. Enpresa bat abian jartzeko adorea, gogoa eta indarra behar dira. Beste aldagai asko ere, baina hiru hauek balioan jartzen ditut gaurkoan. Prozesua erraza dirudi, ideia bat burura atorkigu, ona izan daitekela iruditzen zaigu, eta praktikara eraman dezakegula pentsatzen dugu. Baina bat batean, gure burua amildegi baten aurrean ikusten dugu. Entzun dugu, ez da, ez du lerazo bat batean, Urkullu jauna zegonean euskaraz hitz egiten, ez dakit gertutakoaren inguruan, zein iritzi duzuen? Respeto falta ikaragarria, eta hori beste herri batet, edo baldin badoaz beste herri batera, eta haien hizkuntzen egiten baldin badute, hasiko lirateke berdina. Niri iruditzen zait nahiko paletoa, euskara foboa eta paletoa ere bai hori, ez? Joatea eta hastea horrela. Gainera, ez du inolako zentzurik. Alde batetik, baina badakigu, ez? Zeinetan dauden haiek pentsatzen dute Euskal Herria eta Euskal Erkidego autonomoa dela probintzia bat, edo erregio bat, eta horien nazionalismo espainolaren hizkuntza hori
nola bai guztiontzako, eta hori, daukaten diskurtso hori, baina, dena da lotzagarria, ez? Eta gainera hori lotzen baldin badugu aurreko egunean, uste dut izan zela Gernikan egon ziela, errebindikatzen gauza batzuk, esperpento bat, ez? Baina ja, gero behar bada, Borja Sémperrek egingo du beste leku batzuetan euskeraz, eta ja esperpento osoa. Baina, horren atzean dagoen euskarafobia benetan larria da, ez? Eta, klaro, ez da ikusten nortzuk hasi ziren estulka, baina hor segurazki Euskadiko edo Euskal Erkidegoko ordezkariak ere egon ziren, PPko ordezkariak. Eta hori oso grabea da. Nolabait, horrek, badakigu, baina horrek ulertarazten duen aurrera eramaten dituzten hainbat politika eta nola daudela behin eta berriz kontra, ez? Eta nola gero hori tamalez eramaten dute, judizializatu egiten dute, eta tamalez ikusi dugu nola epaile batzuek arrazoia eman diete. Guretzat, horiek arrazoi gehiago azaben lauan ere euskara defendatzera joateko eta kalera ateratzeko. Orduan, erabil daiteke hori ere bai, propaganda egiteko euskara defendatzeko edo defendatzera atera gaitezen azaben lauan. Ados nago, errespetu falta itzelezkoa dela, ados nago, baina nire ustez beste hausnarketa bat egin behar dugu, ze askotan eta euskal instituzioetatik eta Urkullu jaunak bebai, askotan defendatu du enpresariek ez dutela inolako ideologiarik, zuritzen dituzte haien irudia eta badirudi bakarrik daudela haien negozioak bultzatzeko eta besterik ez, baina haiek ere ideologia badaukate. Eta euren ideologia argi eta garbi adierazi dute bideo honetan, bai? Orduan, enpresarien kongresua da, baina Feijok izten du kongresua, bai? Orduan, ikuspuntu horretatik, pentsatu behar dugu, enpresariek guztiok bezala, haien ideologia badaukate, eta haien ideologia argi eta garbi geratu da bideo horretan, bai? Eta ez dugu zuritu behar, enpresariak beharrezkoak dira gizarte batean, bai? Baina beharrezkoak dira, baina bere postuan edo bere lekuan utzi behar ditugu, ze bestela ausartzen dira gauza hauek egitera, bai? Eta euskal gizartea, ez da, Urkullu jauna, ez da niretzat ez da igual nire representante honena, baina da nire lehendakaria, guztion lehendakaria da. Eta ikusi dugun errespetu falta da euskal gizarteari egiten zaion errespetu falta itzela. Eta hori argi eta garbi utzi behar dugu. Denbora gutxi daukagu, baina azken gaiari helduko diogu, izan ere atzo, klima aldaketaren aurkako nazioarteko eguna izan zen, eta horren arira, lakuak ziurtatu du bete egin dituela mehatxu horiei aurre egiteko ezarritako helburuak, baina EH Bilduk salatu du atzera doala ez da, eta koalizioa abertzaleak datu batzuk mahai gainean jarri zituen, nik datu horiek batzuk emango dizkizuet, eta nola ikusten duzuen egoera. Adibidez, energia fosilen kontsumoa 5 puntu igo dela azken urtean, eta gero bestetik CO2 isuriei buruzko azken datuek agerian usten dutela emisioak handitzen ari direla. Eta gaur irakurri du gaudela atzera egiteko aukerarik ez daukagula. Orain, mantentzen baldin bagara, badirudi planeta salba daitekela, baina ja momentu honetan sartu garela krisi zerean, ez? Gainera, ez da hori bakarrik, nik atzo entzun nituen mezu gehienak izan ziren herritarrok egin behar genuenari buruz. Erantzunkizuna gurea baliz bezala edo, soili gurea. Egia da, herritarrok aldatu behar ditugula ohitura batzuk, baina ez da nahikoa. Ez da nahikoa, gainera ikusten da nola
interes ekonomiko batzuen kontra doazen neurri batzuk ez dituztela kontuan hartzen. Nik gogoratzen dut duela erziklatzearena, ez? Duela urte batzuk, Getxon komentatu, eztabaidatu zen, Saramaen bilketarena eta pertsona batzuek negenuen atezatekoa jartzea eta holan, ez? Bueno, jasotze selektiboa, ez? Ez dugu esango atezatekoa. Eta nola publikoki momentu horretan EAJak zeukan burruka zen horren kontra egitea eta ez zutela hitz egin nahi, hori ez zutela defendatu, eta gero hortik gerora esan zuten, bueno, egia da, egin behar da zera selektiboa, ze bestela ez dago aukerarik hori erziklatzeko eta benetan hortik, hondakinen erabilera ona. Baina momentu horretan defendatu behar zuten zeukatela monstruo bat hor zubietan eta hori defendatu behar zuten eta zen arazo politikoengatik. Esaten dute, Jaurlaritzak esaten du olako neurriak, baina gero jarraitzen du abiadura handiko trena bultzatzen eta olako azpiegitura handiak bultzatzen eta ez bestelakoak, ez? Momentu honetan garraioa, ikusi da, garraioa nolabait prezioz jaitsi denean, jende gehiago erabiltzen duela, baina ez da izan politika aktibo batengatik. Izan da ere, nolabait Madrildik inposatutakoa eta egin dela, baina nabaritzen da. Orduan, honetan ere, badago greenwashing handi bat, berde garbiketa bat, baina gainera hori, gero herritarron ardura dela, ez da gure ardura, ere bada, baina ez soilik. Eta, bueno, nik esango nuke greenwashing handia dagoela administrazioko politika horietan. Ardura guztiona da, egia, baina lidergoa hartu behar duena direnak dira instituzioak. Instituzioetatik iristen zaizkigun mezuak okerrak baldin badira, guk gizarte bezala edo emakume gizon bezala egingo duguna justu kontrakoa izango da. Adibidez, Urdaibain gertatzen ari dena eta datorren larun batean manifestazioa baldin badago. Zuk adierazten baduzu bai ala bai jarriko duzula geure naturgune preziatuenean eraikuntza erraldoi bat turismo masibo erakartzeko, mesua hori baldin bada, gero jendeak zer egingo du. Ez da arduratsua izango geure naturguneetan. Zuk instituzio bezala, zuk suntsitzen duzu naturgunea. Orduan, lidergoa oso importantea da klima aldaketari aurre egiteko. Honekin bukatu beharra daukagu, eskerrik asko beste behin ere, gurean izateagatik, Arantza Gutierrez eta Jesarra Becerra, eskerrik asko bioi, eta hurrengo arte. Hurrengo arte. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte.